Iepa, Ibai, egunon, eskerrik asko eta plazer bat zuri entzutea hemen Zorrotzen, zure herrian, Durangon, eta mila esker elkarrizketa onartzea gatik. Ba, mi esker zuei nitaz gauratzea gaitik eta, bueno, ba, bueno, gaur eta posten az, ba, hemen egotea zuekin. Bueno, azteko, nor da Iban Mayo? Bueno, Iban Mayo pertsona bezala, kaleako bezala, ba, pertsona arrunt bat, ez da, bete gauzekin, baina pertsona arrunt bat. Kirolari moduan, bueno, ba, bueno, ba, ez dakit jente asko segituko nindun, baina, bueno, izan nintzen, ba, ba, kirolari moduan deskriptuko nuke, bizkat, bueno, ba, kirolari ausarta, ez, aurpegia mete nuela, han nuenean, ba, hankan nuen nituenean, ba, beti aurpegia mete nuela, eta, bueno, ba, nire terreno preferitua, ba, beti mendia izan zen, ez, eskalatxolean nintzen, eta, bueno, bueno, eta, ba, di, ba, bizkat, nervioso moduan, ez, beti, ba, bueno, beti aurpegia ematen eta beti borrokalaria, ez, horan jarriko nuen nire burua. Eta nor ez da Iban Mayo? Nork ez du izan nahi Iban Mayo? Hombre, zein zaidan gustatuko, ba, ez dakit, azkenean gustatu zaidake, ba, ba, bueno, pertsona bat izatea, orain bi ume dauzkat, ez, orduan, bueno, ba, berantzako ere, ba, bueno, ba, ez dakit izpilu bat moduan izatea, ez, txikia dira, eta, bueno, bekustea, bueno, beraita, ba, bueno, izpilu bundua ikustea eta bueno, pertsona bat bueno, reflegatzea bera gana, ez da behita hon bat izatea eta pertsona bat izatea, gauzatu gaitxe dake. Horri lotuta, ze balore hartaz mitzitzen duzu zure zina gabe? Bat ez be, ba, bueno, ba hori ez, edukazioa, pertsona izatea, errespetua egitea, jente guztiai, alai esatea, gauzak, bueno, ba, umea direla eta disfrutatzea bizitza, baina, bueno, balore batzukin, ez da balore gaukitzea beti, ba, bueno, ba, ba, aurpegia egin behar dala, eman behar dala baita gauza kondo edo txarto egiten duzunean, ze, bueno, erratxea normala da bizitza honetan, hortaz ikastea ere bai. Eta batez be, ba, pertsona izatea eta egia izatea, ez da, ez, beti egiakin joatea. Normala dala, danok ekibokatzen garela, erratzen garela, baina hortaz ikastea eta nartzea, ba, pertsonak egiten gaitu dela, ez da. Faltzukeri asko dago, gure izatean? Bueno, bai, bai, asko dago, eta zenbata gauzak hobeto joan edo segun zen mundutan, ba, gehiago, ez da. Horregatik beti hauki berri da ganka lurrean, jakin nor zu no zaren, zan nahi duzun, nortaz alduzun kofiatu, eta, bueno, eta aldan eta hobeto bizi, ez da. Bueno, txirrindulari ausarta, fina, klasekoa, hori izaten den bezala, eskalatzailea, eta, bueno, hasi zinenean, nik goratzen dut, banestokin zitzatzeko hori momentu horretan, iztripularri bat gizen nuela. Nola ziren momentu horiek? Nola gizen ziren? Ba, jo, hasi nintzen, bueno, nik hasi gona espikatatxe dago, juvenilean nintzenean, bueno, ba, ez dakit, pila karrea bat egizien nituen, oso ondoro joan zitzaidan ez, bi urte horiek, bueno, atxetik, tratore bat neukan, oso ona, karrea asko egizien nituen, eta juveniletan, ba, ba neuzkan, bueno, apisionatuen mailean igatxoko orduan, ba, neuzkan talde asko, ez, bai, lehen, ba, nestoa zeukan filiala, eta hemengo, ba, ekipo asko, ez da, eta azkenean nik hartu nuen, ba, nestoa jateko, bueno, bere bakia, ez da. Eta hasieran egia esan, ba, bueno, ba, oso ondo hasi txaren urtea, zuk bentsa nik egun afizionatu mailean lehen, orain ez dakit zezapen izango zen, baina lehen korritzen zuten jentea, ba, zuk nik 18-19 urtekin pasatu nintzen, eta lehen ba, ez zegoen elite zu beti 3, edo, jautzen zuen dana batera, eta basen jente asko, ba, hogeita bost, hogeita zei urtekin ere, afizionatuan korritzen, horrela salto handia zen. Eta nik ganera ban esto filialan korritzen zuten beti nagusiekin, ez da? Ez zegoen horrekonten zen beti esaten zen afizionatu segunda de bai, baina nigu maila horretan ez genuen korritzen. Orduan, bueno, hasi nintzen korritzen oso ondo, Madrilen, bueno, Estellan, uste dut bigarren, hirugarren karrera postuak egiten, orduan hasi txaren urtea oso ondo, ez? Oso ondo, hasi zan. Eta horatzen dut, urte erdian, ba, postu asko onak egiten, lan... Jo, genuen kantalde oso on bat, ez, hor zegoen, Pitu Bancebo, Sastre, Lastras, Eladio, uste dut, bueno, generazio bat, hor oso ona, ez, korredora na. Urtein ginen personal pillo bat. Eta esan ziaten urte erdian uste dut unzue izan zala, ba, horrela segitu ezkero, ja, ba, odoren urterako erdian, ba, ja, seguramente pasua egon nuela posenetan. Zein zan, segatu zan, ba, goratzen dut nik lehen, prestaz, lehen, inbazan, mili, bilio, presko bat zen, orduan nik, garo, ez nuen denbora hori galdu nahi, orduan sartu nintzen, zan, buruz gorrian, ez, egiteko, ba, iate horrek. Eta naukan, bueno, hor, zen, aste bat, bai, aste bat ez, arratsaldetan, orduan goratzen dut kotxe hartu nuela, eta ni joan postua egitera, ez? Eta, bueno, ba, nire errua izan zen, ez? Nire despiste bat egiltza jaztu zitzaidan,
Eta nik, bueno, giro egin nuen hartzeko, eta, bueno, altxen nintzen, eta muro baten kontra jo nintzen, eta, bueno, hori ez dipu bastante larria izan zen, eta, bueno, gaitu nintzen txapartean atrapauta, hankak hor sartuta txapa ortean, burua ere jo nintzen volanteakin, eta guzti dugu, bueno, txinen bomberoak edo zirela, txapa kortatzen, eta, bueno, azkenean bi hanka fratura auta, lesio ikaragarri bat, eta, bueno, nintzen bi duria bete ospitalea, eta beste bi duria bete, ba, zi arroa zen, bueno, ba, barruko geratzen, ez? Eta sorpresa izan zen, ba, bueno, izan zidatena, ez? Bueno, nik ez nuen patxatzen ere biziletan bueltatzea, ez? Eta lehenago eta behin errekuperatzea, ez da? Baina, bueno, izan zidaten, deitu zidaten egun batean gogatzen dut etxean egoela, ba, Nesto Filetik, direktoria, da zaten, ez nuela taldea segituko. Ja, ez nuela personalia da pasatuko, ez? Eta ez da, filialan ere, o, finotan mailan ere, talde honan egongo. Eso no, bueno, ba, vale, ba, esto ni que sanio me monto tan gutxiena importesean hori da eta eskerrik asko ere, ba, galdetzagatik zen moduz nagon, ezta? Ese momento ez dakiz gara pertsona edo materiala gara, ez dakit. Ez nuen oso ondulertu eta, bueno. Eta, bueno, ba, esto ko asunto hor bukatu zen. Ese sinoa, nortan. Bai, asko se ikusi hor ja golpe, bueno, golpea gorra izan zen, estipoarekin, baina gero be pertsona moduan edo ja esan nuen zer da hau, ez? Uste dute ni momentu nahez nago petxatzen eta urotzen dut ez badute jenika konfiantza haukiten zean kabiak hautsin dituen, ez da? Eta ukondo ere bai batzen dut. Baina behintzat deitzean eta zan hori ezen modu, zelan modu zijoaz, ez nuen deiri jaso, ez? Baizik eta dei hori bakarra esateko ez nuela taldean segituko, zelan izan nuen, jolin, ba, ez dakit. Ez ez joan dira, zan, bat ez begaldetxea, oie, zen muz haude, zen moduz, oie, eta gero esken, gero, ba, depora pasada gero, lortxoko nuen, ba, ez nuela segituko, bale, lortuko nuen, baina lehenko eta behin galdetu zen moduz, dijoa, zen moduz haude, ja, ez dakit pertsona gara, ez da. Eta horri, gero torri zen kafez bat, eh? Ba, nik hain nengoena, du dizean Sabino, goratzen dut, eta ditu zidan, ba, nik jatxean nengoen, eta, bueno, estripoan nengoen eskariolakin, dara hori, eta zidan, nahi ban nuen berrekin taldean korritzea. Eta, jaro, nik izan nuen, bat ez nau, kristo batek indan nau, baina, bueno, esan nion bidut, bera, zara, talde bakarra nitaz ditu diana, nitaz guatu dana, así que, claro, que bai, zurekin korritzeko dut, eta ganera gustora, ez, izan da talde bakarra nitaz, bueno, ditu diana, eta beraiekin korritzeko, beste guztiak ez zuten nitaz konfiatzen, ze, bueno, golpe larria izan zen, claro. Eta normalean Euskalteleko filiarra edo, olarra zen, ez da, bake, kasu. Bai, bueno, a ver, sin guk hor baso gure gerra bat, Solarra eta Bake, ganera bai Bakekoak dauka bizkat betoa, igotzeko Euskaltelera, ze bueno, ez dakiz historia pasatu zan hor, nik ez dago kulpa bat erik izan, baina bueno, baso beto bat, orduan, bueno, ba nekien Euskaltelera pasatzeko Baketik oso zaila izango zela eta iaia imposible izango zela. Argi neukan, baina bueno, ez intzaren asko importare. Azken finean sentitzen dezala, bera bakarrik ditu zidan korritxoko eta nik oso eskortu dago nintzen. Eta sartu zinen Euskaltelera, eta etorri zen 2002an hori do Finelli bere horretan gauza zaiak jartzen Anstroni, eta gero ja 2003an Alpedue. Bai, izan zen egia zen, debuta ja hona izan nuen eta bigarren urtea oso polita izan zen, ez da, ja irabazi nuen midi libre generala, gero bai, etapa bat, bueno, klasika Los Alpes, izan zen, etapa bat Dauphinen, gero Vuelta a España uste dut amaik agarren zen nintxela, eta gero urren gurtean, ja, izan zen, bai, urren gurtean egin nuen lesio bosgarren Vuelta a España, baina uste zailaz belaunekin nahaz bat izan duen, eta gero, bai, bilatu dugarren urtean, ba, bueno, Alpedezoko dana batxen dute, ez da, Alpedezoko etapa hori, eta azkenean, bueno, zelako garaia ziren, zan, ba, zegoen Astron, zelako dominioa izan zuen, bere taldeak ere bai, zegoen urtxe ere, eta, bueno, azken finean, beste garaiko ziklismo bat zen, eta azkenean turran Alpe duez nire bastea beti dauka hori txapen polit hori, ez da, azkenean turra eta nada ziklismoan, ez da. Fama, presioa, nola kudeatzen da hori? Bueno, azkenean, bueno, a ber, Euskaltelen korritxea gauza onak eta txarrak ere, ez, zituen, ez da, adibidez, 2000 eta jokaren urtean hortan, etxeko taldea zen, Euskaltel Euskadi badakizu instituzioko taldea zen, orduan basaukan gauza, bueno, gara ezaguna zara, ez? Etxeko taldea zen, orduan, bueno, ba, bueno, egut esan, gauzkan, ba, kompromiso asko, bueno,
orduan hori oso, bueno, oso bat, batxutan apromiso gehiagik eruzkan, ez da, situazioekin eta azkenean, bueno, zure lanean ezin oso ondo zentratzen, eta gero, bueno, azkenean txoko taldea izan ezkero, azkenean beti ez da berde, ez da gauza bat da, gara egun ja txengaitza globalizatu eginda asko, ez da, eta gaur egun korritzen bau zu kaupoko talde batekin, azkenean korritzen duzu karrera bat ez dakin non, eta gero zatoz etxera, ez da, ikusten duzu, adibidez, taldekoak bat italiarra beste gehizet, beste gehizet, eta azkenean joaten zara korritzen duzu eta etxera, eta zuz ikusten igual beste jebaten, edo igual inoiz gehiago, ez, alako talde handi baten. Euskal Telea azkenean familia bat zen, etxeko danak ezagunak ginen, urrutiena 1 kilometrora bizi zen, eta azkenean, bueno, ba, gauza behorinak eta txarra ba, hori zituen, azkenean deskonektatzea txaila zen. 2003an dozine liberen, irabazizun duen hori bai. Astroni, nik irakurri dizute noiz behinka, hor agertzen da, ja, Iban Maio desagertzen da, eta agertzen da aspirante al Tour de Francia. Nola, kudatzen hori? Hombre, claro, izan zen hori ja 2003 urtean, 2004 urtean, atara zen Turreko ibilbidea, ez, bueno, favora, zen, konosko la bat alpedue, eta, bueno, zen teorioki, ba, rekorrido ona nire txako, ez da? Ze, bueno, zegoen kontrolalo asko, eta zegoena zen, ba, bueno, aipor ekiposa zegoen, bat uste dote, bueno, zegoela, hola, baina zozun luzea, eta gero zegoen, ba, hori, ba, konosko la darruan, bueno, eta ganean entorren Dauphine irabazita, momentu konsola izan zen, horbeira zeita, Astroni eta bestari, orduan, bueno, ba, espetazio handia zen, ni banekien, turra irabazteko zaila zen, ze Astron asko, bueno, Astron, supertzen zuten urte hortan ez zebilera betiko moduan, ez, eta, zuan, bueno, orduan supertzen zen, eta jente asko eman zuten nintzat favorito, ez da, ni banekien, Astron ibiliko zola turran, pilo bat, eta zaila zen irabaztea, ganera, talde hon bat behar zen, gubanekoan talde hon bat, baina dominatxoko turra honi garren, ez dakigu genukan, eta turra irabazteko ere gauz asko behar dira, ez bakarrik indartxo nahi izan, baizik eta talde gogo indartxo bat auki, eta gero karrea hori hon dominatu, eta bera moduan zuen nior dominatzen. Eta, bueno, egia zen, ba, bai, jarri ziaten favorito, nik uste dute ganera, jabete tarte hori finetik turrera izan zen ikaragarria, ez, jete pilo bat, deitzen, medio pilo bat, izan zen, horretan zebaz esan zen, lehen esan, lehen buruz esan zen eskualtet korritxean, ba, hori zen, ez? Adibidez, nik hau nintzen beste talde baten korritxean, igual esan nauke naukiko olako beste modu batean filtratu zen, ez? Baina lehen zen, bueno, ba, dei pilo bat dana niri eltsen zidaten, orduan hori filtratxe esan erreza, ez? Hoi gaur egun daude jefe de prensa, antipasatzen da taldetik, ez da, lehen zen periodista bertak zuri eltsen zizun, orduan, gara, nire, neukan lau bost telefono, danak deika, danak nahi zuen entrevistat egin, orduan bezikat zoramena bai izan zen, bai. Azkenean, ez egon filtrotik, ez da, azkenean, ez egon pertsona bat, esaten zuena, bueno, a ber, ba, ingo dio azartean roda prensa bat, eta hor, ja, danak gatzen da, ez daitu gehiago, ez da, gizere, ez, hor zain danak lehen zuri ditzen zuten, ez, orain egar egun, ja, arrebes, da, ditzen dute taldiari, hor dago jefe de prensa bat, ez dute, a ber, nahi dute egin, Mati Bonrepublikin entrevistat egin, bueno, a ber, badauka, zindu, ingo dizu, egun hortan ingo du ez dakik zer, eta hor, berdina bezu, baina lehen zegoen hori, orduan, dana ditzen zuen zutik, eta niri, bueno, ba, ja Euskal Herriko kasetaritzak, baizik eta munduko guztiko prensa kasetaritzak, eta orduan azkenean nukan, ba, deipillo bat, etxe azpian ere, ugoratzen dute bai egun baten usten nintzen entrenatzen, eta motor bat torzitzaidan kamara bat grabatzen, baizik egiten nolnik biltzen nintzen, ozan, izan zen gauza bat, ikaragarria bai. Zer sentitzen da, adibidez, Tourmalet edo Alpeduez asteko igoeran, goraino hori biztaltzatu, eta ikusten dituzu kurba guztietan olatu laranja. Hori izan zen ikaragarria, ez da, azkenean, eta ez bakarrik guretzako, baizik eta atxerritar guztia ez den zuten zelako, bueno, beti egon da afizioa, turrean, bai, Durai garaian, eta Marino, Julian garaian, beti izan da, ba, ze pasatu zen Euskadekin, azkenean, masa guzti hori, talde batekin, atletik ez da lan moduan orain, beste talde batekin, unifikatu zala, eta igual zen animatzen zuten guztiak, goazan korde batena, baina azkenean talde batena zen. Ez bakarriken Iban Maiona, edo Aimarrena, edo onena ez, baizik eta zen talde batekin identifikatu zen, ez da? Eta ganera, pues, naranja kamisa horrekin azkenean, bueno, eman zuten, ba, bizitasun bat, azkenean, dekusten zen zen bat jente eta zerako animazioa, ez? 2004ko hori turrean, iztripu ez zinean? Bi bai, hori zen, babe zen, bai. Bai, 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 urte hortan jarri zuten tramo bi edo tramo pabezekin, eta lehenago tramoan sartxeko, ba, bueno, bai, supresio handiak onzen, tensio asko, eta ni justo nobalekin
bere kulpa izan zen, azkenan bera bero hartu zidan, azkenan joa ziren bere taldea tiratzen, eta nik UHT-en joan ginen, eta berak bera ere barria zen turran, presio asko zokan bere taldeakin zeuz postalean zegoen, eta azkenan bera, egin zuen giro bat egin zuen egin behar, eta ba, lurrera bota zitzaren, bueno, azkenan hartu nuen golpe galanta kaderan, eta azkenan horrek erretiratu behar nintzen, azkenan golpeekin eta zin nuen, pena izan zen, baina horrela izan zen bai. Aurrerago, 2007an etortzen da, egoera igun hori positibo hori, bai. Positibo oso arraro hori, nola, kolpe hori nola hartzen da? Ba, txartos, azkenean, bueno, azkenean gero temporada garrosia emasidean, ez da, zehun zan zan, bueno, emasidaten positibo, lehenengo behin, eskatu genuen kontralizia negatiboa eman zuen, orduan, normalean beti kontrol baten, bote baten bakarrik bi daude, ez? Bi kontrol egiteko bakarrik daude. Orduan, zepatu zain, nire sorpresan zan zen, bueno, azkenean, bueno, bigarren negatiboa honezkero, jaz, zan ze pasatzen, azkenean, esan zuten utzi aldetik hirugarren kontrol bat egingo zutela, eta no zen guztien, baina hirugarren kontrola nondik. Azkenean bote bat ja irekita dago, nondik galatzen da beste piz zati hori, ez da, nolean beti zu linea bat dago hor, eta horta daño egiten duzu, ite duzu, ez, betetzen duzu, eta hortik bi mostatatzen dira, gehiago zen datara. Orduan, niri hirugarren posta bat egin zidaten, nik egon, ez nire partetik inor egon, eta zaten berriro positio egon zuela. Bueno, rekortun tasetik galdetik retur genuen, eta azkenean tasek ere zigun arrazoia eman, baina gero joan ginen juzgautik, zibilitik, eta azkenean zibilitik urte izan pasa askora arrazoia eman zigun. Baina ja, 10 urte dira eta gero. Gauza harra bat izan zen, inyun bat, anik ere hor beze zinio handi bat hartu nuen, zeustu nuen ez dakit gauza, ez nuen zinezte sistematik, ez nuen zineztu, ez dakit zebat duzen hor gauza zinezgarri bat egia esan. Interneten bilatzen badugu hori Iban Maio eta positiboa, agertzen da, positibo Iban Maio. Bai, hori da. Claro, hemen dago, Lauzi deskartak Iban Maio aia da positibo. Hau gutxi da, agertzen da. Bai. Baina, Lauzi, hori, zantzun, eta, bai. Bueno, geratzen dena da hori, ez da? Bai, azkenean, gara egun eta zelan egon zan, txilindra itxan motan, ja, hori izan asuntua, ez da, titularra, ez positibo, jente ez da geratzen, ze pasatu zan, eta azkenean zelan atara zan maitxa, ez da? Pasa zan urte pillo bat, azkenean, mostatu zan, nik arrazoia nukala, baina kara kaltea egin da zegoen, kobratu nuen indenio zinio bat, hori gutxinakoa zen, ze azkenean de mina ja eta nik arrega hor bukatu zan, eta mina egin da zegoen, eta jente asko horrekin geratu zan, eta azkeneko partekin zan geratu, ez da. Nik konfiatxa galdu nuen sistemakin, nik uste nuen ikusi nuen hor, azkenean egiten zutela txamarrekin hau bai, ez da, bere anto joan manejatzen zutela sistema, zen irea zan normala izan, eta horre, bueno, bai, izan dituen urte batuko oso txarrak izan, ze batek ez du nahi bere kirol bizi modua horrela bukatu, eta nera injustamente zen da moduan, ez da. Hiru urte aurrerago, bost mugiekin, deiak hartzen, eta batean, mugikorren soinua, amatatzen da. Horrela da, baina nik hortan banekien, a ber, erresa da, gara egun pasatetik futbolistekin edo bestekin, ez da, azkenean horrela da bizitza, ez da, altuz, gauzak ondoz dihoa azkenean, ondoz dihoanean, badek izu lagun asko dukazula, jende, ez dakitan agenetu arrezea zurekin, eta hori, denbora bat da, gero badek izu, banekien, bera, zer, bueno, hau bukatzen zanean, bera ingo zuela, eta horrela izan zan, eta, bueno, hortako prestatu da nengoen, baina egia zanik ere asko aislatu nintzen, ez? Ze, bueno, mina hundia eman zidan, ez? Gartu zana, orduan nik ere asko, bueno, zan, alde batera, bueno, ez nuen jakin nahi zertzen gari txaz, ez nuen jakin nahi zer bere mundutaz, eta, bueno, nire mundua sartu nintzen, eta azkenean, bueno, nintzen ordu batzuk hor, bueno, txarto pasatzen, baina aurrera egiten ez da. Ze garrantzia aukizune familia eta lagunak? Asko, nik ere igual hor esan nuen bezala, nik zarratu nintzen asko, ez da, ez konfiantza hartu asko hartu nuen, eta nire behin pertsona bezala, bueno, gauza guztiak igual nire etxak hartu nituen, eta zarratu nintzen asko, ez da. Eta azkenean urte egin gotan nintzen ezela postura gokiena eta honena, ez da, orduan gero zabaldu nintzen gehiago, azintzen jente asko fiatzen, bat ez behin inguruko jentearekin, eta azkenean kontura nintzen bizitzak aurrera zi joala, gauza asko daudela bizitzeko, ez da, nada bakarrik pasatu dana, baizik eta gauza asko pasatu barra ditu dela, eta pasatzeko daudela, eta bizitza zora garria dela, eta mundu kirola hori, ez da bukatu nire nahi nuen bezala, baina gauza asko daudela bizitzan, eta horrein behar dela dagoenakin, eta hemen de paso gaudela, eta bizitza bat bakarrik bat ezagotzen dugula, eta alden eta beto bizitza bat dugula, eta laiena, ez da. Prentzaren kritikak edo zalantzak nola hartzen dira?
Ba, bueno, ba, Holanda eskaini hori beti gozi dugu. Gauzak ondo dijo astenean, dana dira bueno, gauza polita, dana dira kantos desitan zaten bezala, eta gauza txarto dijo astenean, ba, ba, ikizu beti ba, kritikak, eta orduan, zertan segatu azara, ba, ez bategaz, ez bestegaz, ez, izan marra pizkan neutro, ez, izan duzu sinestu, jasen zutenan super orgoian eta bez horbeian, ez da, azkenean ez da gauza korrela. Zer eman eta zer kendu dizu txirrindularitza? Bueno, eman dit, pito, eman dit lehen esan duguna, eh? Eman dit aukera jente asko ezagutzen. Eman dit, herri eta bueno, kultura asko diferente ezagutzen, ez? Bueno, bat ezbe mundutik bidaiatu eta, bueno, ba... ezagutu, ez? Gauza eta munduko parte asko. Gero bai eman dit, bueno, ba, disziplina bat ez bitxako, ba, bueno, ba... Azkenean txirrindularitza bizimudua oso gorra da. Gogokoa, eta nik ez jatzen ze gogokoa naukan, baina, bueno, eman dit, goitura bat bizitzeko, ba, bueno, ba, balore batzuk, ez da? Eta gero, bueno, ba, ohitura mandiz ere, ba, gaur egun, ba, bueno, ba, segitzen dut kirola egiten, eta, bueno, ba, kirola gustatzea, eta, bueno, bizikletan orain be segitzen dut montatzen, eta, bueno, mandiz, bueno, gori, ba, aukera, jente asko ezagutzea, mundua ezagutzea, eta ez be, balore batzuk, ez da baloreak mandiz. Bizikleta gorrotu egin duzu? Bai, bai, hon nintzen, orain dela, hiru urtea zinaz berriro bizikletan ibiltzen, baina hon nintzen urte asko ibili barik, egin duen beste deporte batzuk, bal padel edo gimnasora joan, mendira joan, baina bizikletan ez da karrera ikusi ere, ez nintuen karrera ikusten. Eta azkenean konturatu nintzen, bueno, igual duelo bat izango zan edo prozeso bat izango zan, baina gero konturatu naz orain gana gaur egun lehen ezagoen ez Instagram, ez rade sozialik, eta gaur egun ba, ikusten dute, bueno, kontatuan ikusten zu jente guztia, esan debilen, eta azkenean konturatu naz, ba, jentea zutaz goga etxen dela, jente asko estima daukala, edo estima naukala, edo maitean hauela, edo, bueno, gogoan naukala, eta bueno, ez dagoela zertan zagaitik mundu hori utzi behar, ez? Azkenean, bueno, nire mundu izan dela eta izango dela beti, ez da? Elkarrizketa hauen apurbet izenbura da desikasten ikasten. Zer dek desikasi izan behar dezu hobe bizi ahal izateko? Bueno, lehen esan duguna lehen bezala, ez? Ezin ez du... bat ez be... gaztea zen ez da reza, baina bat ez usteekin gero ikasten duzu, ez da? Ba, ez sinestu, ez lehen zan duguna, ez eman importantzi egi jentea zutaz esaten duen, ez edo prentxa, bai prentxa, edo ez onerako ez txarrerako, ez da, norera bere pertsona batez, ba, berarekin ondo egon behar dela, jakin zertan ondo txarto zertan hobetu behar duen, eta ez sinestu inoiz jartzen zutenean oso goi edo oso behian, zera, gauzak beti ez da horrela, ez, puntu interbinatu egon behar da denerako. Ez zara egun baten, jasuzuko karrera bat onena, eta horrengo gunean, partu zailako problema hori, zara ja txarrena, gauzak ez dira horrela. Orduan, termino zinio bat auki, eta bat ez be, bueno, ba, hori izan duguna, bizitxa bat dagoela, hori bukatu zala, eta gaur egun, ba, bueno, beste bizitxa bat daukadala, eta aurre egiten duela, da, eta nik joan nikela buruaz tente edo zintokira, ez da, osea, ez dagoela inoko problemari. Poliki poliki hasi gara osasun mentala eta emozionala zitze egiten, gure gizartean, ze iritzi duzu? Ba, bito, gaur egun badaude eta lehen ez gaur egun jarri dute psikologo asko taldetan, bai futbolean, bai lehen raroa esan, lehen esan duzuen psikologo, ni joan nintzen eta joan danago, eta oso ondo torri zitzaidan, ez, terapia moduan. Gaur egun ja aplikatzen dute talde guztietan, bai kirol guztietan, futbolean, bai txirrindulari itxan eta beste kirol askotan, eta oso osa zuen garria da. Eta batez be, eskenintxako burua dana da, ni danerako, ez bakarrik kirola egiteko, baizik eta dana, eskenean burua, burua ondo ekitzea, eta salud mentazen da, moduan hori importantena da. Azkenean ez baso de ondo emozionalki, ezin duzu ezer ondo egin. Azkenean ez aldezertako. Orduan nik beti izan dut, azkenean ez da lautxatu behar, edo entorrek behar psikologa, psikologia jabetea, azkenean on bat dala, on ongarri bat dala, bat etxako, eta azkenean importantena dela da batek edo zu bertan ondo egotea, eta gero horrekin ja beste guztia bakarrik etorriko dela, ez da. Naiz da, hobeto edo txarto izan, azkenean burua edo ondo egotea, pertsonalki ondo egotea, importantea da. Zorrotzegiak al gara gure buruarekin askotan? Bai, baina uste dut, bai, segun ze batzuk bal gehiago, segun zen lan, ni bai bidez bizikletan oso zorrotzan nintzen, ez, oso, bueno, gape, ez niri ez egitzen zitzaidan maitxak, ez da, baina nik ere, bueno, baita prestakuntzan, entrementutan, entesenean oso zorrotzan nintzen, orduan dana oso medituta eramaten dituen, orduan azkenean, karo, hori beti buruaren txako ere gogorra da, ez da, azkenean beti loi makina bat moduan azkenean zen, ez da, ganera zan kirol bat hogeita lagur du, ez, zain du bat zarela,
sortxe, deskantxoa, alimentazioa, masajea, entrenamentua, gauza asko ziren, eta azkenean, momentu baten igual apurtu edo deskonektatzeko goa daukazu, ez da, azkenean urte asko dira, bizimodu bat oso batez beste gaztea zarenean, ez? Da bizimodu bat oso zorrotxa, urtetzen zara gutxi bakarrik udako zu oporrak hile bat urte guztian, gaztea zara eta nahi duzu urten, baina ez nahi duzunean, ez orduan nautxetan gogorra da, baina horregatik bezke burua indartxo zabarra, mentalmente indartxo bezan bazara bai. Igual osesio puntu bat horre ematen da. Ba, frustrazioa. Ba, claro, azkenean hori da, ez? Azkenean zuna duzu aliketa ondo prestatu, aliketa gauzak ondo behin, eta batxutan bez dira gozak zu bezala, edo zu nahi bezala urtetzen, ez da, eta hortako ere prestatu da gonbar da. Ez zinda beti irabazi, bat bakarrik erazten du, eta azkenean, claro, sakrifizioa handia da, eta emaitza hori nahi duzun emaitza bat zu lortzen, azkenean esaten duzu, menzi du horren besteko sakrifizioa, baina azkenean lortzen duzu baietz, ez da, baina zu bezala beste guztiak ere berdin egiten duelako. Baina zenean gogorra da, gaztea zainean batez be, sakrifizioa handia da, baina gustokoa duzu, zuk aukeratu duzun kirola da, eta hortaz bizitzeko aukera daukazu, baina egia esan batxutan gogorra egiten da, ze bizimodua oso gogorra zen, sakrifizio, janaria, zen duzun bezala, prestakuntza, ezkenean zen nogeta lagu ordu, zain txin, ez da. Bihotxetik gehiago bizitzeak, zer eman dezake? Ba, gaur egun bizitzatik, nik esan dezaket igual horrela dago. Horrek gaur egun kontrolagoa, dana kontrolatu dago. Bai, ziklismo ikusten dugu, bai, bat, joak eta kizer, dana biomekaniko ez da kizer, da gaur egun ja dana da oso kontrolatu. Gure garean igual esen hainbeste, dozen horrela, ez? Igual ematen zuen libertade gehiago, ez? Horrek eta igual ikusten beste txilundurara mota bat. Bueno, gaur egun ari guztien, ez? Gaztetekin beste korredore batxu, baina lehen igual zen horrela, ez? Emozionalmente igual, ba, bueno, ben eraso joko dut, hemen ez, gaur egun behal kontratu dago, ez, nire garaian diferentea zen, ez, ba, esaten zuen, bueno, ba, hemen enporatuko dut, bestean ez, zure kontura kortzen zenuen, ez, gaur egun ja kontratu dago gauza. Euskal Herritar askoren referente bat izan zara, eta zara, eta zure referente bat? Ba, nik gaztean nintzenean, hemen, bakusten nuen Marino, hemen zagon Julián, Txabe, orduan ganea nik Igorren bizi nintzen eta askotan beraiek hortik etortzen ziren eta guen ikusten dituen, bai Periko, Urkioako Igorea ikusten genuen eta horre ikusten nintzen Aputxe etortzen zen, baita guzti baten etortzen durain. Horre ziren Aputxe bat nik segitzen nituen korredoreak, ez gero egun durain etortzen turrekin, beda ikusten nituen turra. Turra oso asko guztatzen txarien ikusten telebiztan, batez behar ematen zutenean asiatik eta mendiko etapak eta oso preita zen. Eta batez be, hemen etxean genuen, bai Marino eta korrodera horrek, ez da, bizkata ganea gertu nuzkan, batxutan guratxezen ginen edo, eta hori da zertezan, bai. Eta txikitako Iban, hor izango bat zenu, zer esango zenio, eh? Ba, izango nioke, azkenean, nahi, batez be, izango nioke, lehen entxegun duguna, ez, pertsona bat izatea, kirola egitea, nahi duen kirola egitea, praktikatzea kirola, ze gauza osasungarria bai fiziko eta mentalmente oso osasungarria dela, ze jente asko ezagutuko zuelako, jente zoagarri asko ezagutu zuelako, ondo zientuko zarelako, eta kirola gauza asko ematen duelako, nahi duzun kirola, ez dut esan nahi txin horretxa, nahi duzun kirola praktikatzea guztok gau duzun bat, nik, de hecho, kirola asko pratu nituen txun dara itxara aldo harteño, eta izkasteko, eta zuen txuzatea, eta pertsuan bat, klaro. Eta amaitzeko, zure bizitzari soinu banda edo abesti bat jartzeko? Hori ja zaila da, ez nakien. Talderen bat? Hori ja. Hori galderi ez detiño egin. Baina... Hora nien jarriko ken bida la vida, jarriko duen auserbait ez dakit. Golfi lehiran. Bai, hori da. Hori da, paro egun bai, igual bai. Beste gara gaztenea nintxenean, igual beste rokero txubat, igual baina orain beste... Este txibati bal, hori da bai. Ez daukera txarra. Iban, mi asker hitzen gati, zuretzin gati, plazer bat izan da, eta segi horrela. Ba, mi asker nitazko batxagaitik eta plazer bat izan da, ekarrik ez da, horrengo arte, eskerrik asko. Ute askotarako. Erdin.